Eta gero Lemoatik nora joan zinen? Lemonatik gero Frenti aportu den da, atzera ineketia, beruz. Norutz? Kaltakako mendi batera egun jozen. Haintxe deura nio gerentia, zertu gero, zera ipini barik gero, zera da, eridute eta juteko eta, bai kamindek eta zerretxeko noa hungo zapa, da, bak zuezi eta, ikusko zua, ber. Da nekauen hango balauza eta hango ingurua. Da gero bertan zurtau. Kompainore matxo hauan, noa juntzan bez, da, beste bat openoan, bilbotar bat, da, ez teinura jundiema. Ni lagun hor jota hilero, eribidero, egun da bia, da, anauen fusiloi bat, da, nik nagoen ez fusilik eta zea, historizek, aixe fusila hartu, anauen tosua bat, da, kamilie bai, da, erditi bien ja, honako zatitxua faltaban, aputzeko, agezan egeuze, zetako be, ara mota behan, da, tekila neru abiena, erizu bai. Da, gero bertan geldu nien, da, kainuna zuega, gure ganetika, beste galdea daztan da, hointxe kopa goitua, zer bat da, horrega gure aurrera botateko, ia bene frentia ganien dugu guk. Da, zerrengo goina, zerrengoa. Bertan egeltu behar. Hortik behar junda behar. Ibole harbiteko goitua birien da. Salbetan muk bertan, bizia gero. Da, zegin daintxe berbetan. Da, gero, etxiege, eutzikitxi, danbeko zulo baten ekiena, denako bina zulo matero, daraxe bagatut eta bermaluta da, altzaue buru eta ikusi minuta, koino horkoxe baserriko, genti dator beti gora, da, horrega, zerien egordetan ongo zian, da etxie zer da, etxie bagarrik, da, koino guzan etxe da, dala etxe gungun nien da, gozia, zapaldut ez horreinari egun zan da gozia eta haintxe armazu hartu eta nia emazkor. Gabien behitxe batzeko guzela eta gozien, da behitxe porruakan, da ontsioa egbatzen da, lastet pepa gutzuak. Akun zan nien, eromezio nahi duen da hartu ebagarrik oguike zober. Ordu da. Eta han harrapatu zintuen? Gero sartu ziren, Zer han harrapatu zintuen preso? Bertako bat, etorretxagun. Zer egun esatzen, nire lagunak, ezaizu, hemengo zola bi. Etortzien bi, fusilio hartu izan da. Rekordu bintzek txekua gero zila eta fusil barreza zan. Da, koino ikusi egin nien, nekagoen diez guztu jakien. Da, tiro gabe ekitzien. Da, hane bali zer frentien, dutaka. Da, gero galda geroa. Atzeruza, egin nion handiga, pixkata. Galdako eukien ezero itzentlui. Arrapeta bizuno gara, da nire hilzanen onio bizizan, anezien lagun ultimua, eto lagun, da koño, da atxe berbetan nazerien da julian ondo bata, julian inagu zagutzat, zela nagur. Da etorri horreko hartute bitu horrean eto guzien, da inaban ikusi. Bitoio natazazpi egunen egin zen, izi etrago indienan. Zertik? Da, erotik basura eta hainbeste bueltain da. Lemonatik berdako itire bakizuna bide dauen. Iulengo izan, 6 kilometro dago izan. Da gero bertan galitu benien, ez da mango danago hortu zagun.
Da, aldamoru nantxa. Aldamoruan, kabailo gorta badan. Da, handi paletizara eruan, mordotxo bat. Da, geru arteko bat, ipini eben, nauzuitea, beste dozen nartzen bat erogu, araz, jefe moru zala. Azta zinuena, basatu beneniena, prendutena zerbati, abarra eskular de berrugeta nundauen, da, hain mismo, eruen epixara da, biztarakun da, ez, haratxeku ginean, sartu ginen barura, da ez argik, desotxoko hartuik, da nazertut dauen, da, mantak ikusan, manta bana egunkan, da, etzun harin, da, ostatzien etorrego gemen bat ematea, eus errazaten da, da, den ati, eta zabalute sartu zan barura, gara zerbile mate, eta egolako zoro mazan. Eskusen, inundienak. Rojos todavía si estar muertos, da, inundienak ez eskusen. Da, isilik, lehen eguzenok, da, goite joan, jogetzen gozatzen goite joan da martxoan. Gero gulako txezan, ibula izkuan. Da, arrezkero ondo ezek, jaten ondo batuzkuk, da, arrek, sortzu bat egunero, hinde guzan. Da, haintxe. Da, gero, haintxe.